pilotalekuan, Arier Goñiren omenezkoa jokatuko dute binaka senior mailan. Iztulariez lagunduta, hortxe dituzue pilotariak eta epaileak. Xavier Urrieta eta Jon Erasun, Ander Errandonea eta Aitor Gorrotxategi. Nahaztuta, eskarmendu handiko pilotariak eta gazteak. Laukoteko veteranoena, Aitor Gorrotxategi. Xavier Urrieta ere ematen bat txapelketatan ibilitakoa da. Eta gazteagoak beste biak, Jon Erasun eta Ander Errandonea. Txapelketa ziren inigo, favoritoen artean azaltzen ziren bikote hauek. Bai, ez, Urbieta zu esan ezun bezala, txapelketa, txapel pila eukiko ditu etxen, seguro. Final askotan egoten da, eta bai ez, baina Erasunekin bikote hon egiten du, da txapelketa guztien bai bikote hon egin du. Eta bueno, favoritatako bat, bai ziren behaiek, baina bueno, beste parejak bai, ozein pareja, ez, uste genuen finalen egon zikela ez. Eta gero, zu esan ezun bezala, Gorrotxategi ere bai, pilotari oso ona, atzelari segurua, agindu iten du kantxan, eman iten dio baita pelotai, eta txapelketa asko irabazitakoa baita ere. Orduan, bi bikote oso daude gaur finalen, eta abertzen muzko partidua ikusten duen. 23 urte ditu Xavier Urbieta, Gazpe klubean ari da gaur egun. Irudietan Jon Erasun, 19 urte, Ziotza elkartearekin jokatzen ari da, 1,82 zentimetroko garaiera. Gazteena Ander Errandonea, 18 urte, Gortzidiak taldearekin ari da. Eta Aitor Gorrotxategi berriz, Usurbilgo Pagazperekin. 28 urte ditu, 1,85 zentimetro. 2015ko udan, Titin eta Saralegirekin batera herri toki askotan ibili zen, oso maila onean. Eta orain urrena telebistaz partida eman genuenean Laudioko aretatik. Maila harrigarrian aritu zen hernaniarra. Hasi da finala. Lehendabiziko tantoa jokoan. Errandonea txokoan utzi eta erandu iritsi da Urbieta. Lehendabizikoa, berako aurrelariak egindakoa. Bolada txarra pasadu, Anderrek belauneko lesio bat izan zuelako, denbora asko geldirik, eta gero kosta egin zaio, baina hemen ondo jokatzen ikusi duzu eta albiste ona da hori. Bai, final erditan oso partidu ona jokatu zuen, Sancho bea Gorrotxategikin, hori da, Sancho eta Castillo aurka jokatu zuen. Castillo izan zen, etxean ordez etorri zen, eta etxea jokatu zuen final ordenetan. Sancho etxea pasatu ziren final erditan, gero Castillo etorri zen. Eta egia esan Errandonea oso ondo ibili zen, oso erremate oso onak intzitun, eta gero gaina sufritzen dakila erakutsi zuen, kantxan sufritzen dakila eta defentsan bai oso ondo ibili zen. Ies egin dio eskubitik, aurreneko tantoa gorrientzat, berak agindu du, lehendabiziko pilotakadatik. Bata zabaldean beste atzean ibili ditu, baina garrazen hauts egin du Ander Errandoneak. Bana. Urbieta aterako du. Gorrotxategi, ezkerrez eraman, bolea Urbietak, gantxo sartzeko aukera orain, alaxe egin du. Jokaldi egiten saiatu da txapagainean Errandonea, toki txarra zen,
2-1. Pelotak nondik ikertzen dituzue? Pelota guztik punpana dira. Erabiltzitugun pelota guztik. Bigarrena Gorrientzat, Urbieta eta Erasun aurretik dira. Asteasuko aurrelariak aterako du. Errandonea gaizki sartu da boleaz. Hirugarrena, 3-1. Garanti handiko atzelaria du Errandoneak. Bizkartzain, Gorrotxategi. Eta horiek konfiantza askorik ez baldinoak abinipen, lasai asko uztekoak dira. Bai, zuzen zuen bezala Gorrotxategi, egia esan nire iritziz behintzat, uste dela, gaur egun afizionatutan dagoen pelotari handienez balima da, handienetakoa bea da. Eta egia esan oso gustu ikusiko nun baita ere profesional mailan Gorrotxategi. Oso pelotari ona, atzerari kurritu iteko du kantxa, jo iten dio, agindu iten du, lehen esateten bezala. Eta oso pelotari handia. Tanto egitear dira Gorriak egin dute. 4-1. Urbietak asko behartu du Errandonea. Aukerako pelota harrapatu du frontisetik oso gertu. Eta Gorrotxategik ezin izan du atzeraka korrika egin eta gero eraman. Laueta bat. Jarraian egin dituzte Urbietak eta Erasunek 4 tantoak. Bolea Errandonea. Erasunek atzera. Gorrotxategi. Agintzen hasi nahian Hernaniarra. Errandonea. Utzi. Atzera Aitorrek. Gozatuta orain artekoak. Gantxoa eta haze tantoa gero Urbietak. Zabaletik zabalera, txapagainean neurtutako deja da Zoragarriak eman dio bosgarrena Asteasuko aurrelariari. Bere burua lurrera bota baino lehen, jokaldia zein izango zen ondo pentsatu du. Eta bai dotore gauzatu ere. Aurreneko tantoa Urdinek egin dute, baina ondoren bost jarraian darramatzatze Xabierrek eta Jonek. Urbieta jokoan utzi 6. Egoskortzen ari da Errandonea, airez sartzen, 3 jarraian daramatza, batean utxe egin du Errandoneak, oraingoan ahoko zuloan utzi dio pelota. Eta nik uste hobelukeela, atzelariari utzi. Bai, zurekin nagoz ez, azkenen Gorrotxategi bezalako atzelari batekin, ez dauke zertan sartu beharriko inguz, ikusiko balu, igual Gorrotxategi ez talai ondo restatzen, edo ez talai ez dakit aireak entzen, edo lokesea, baino printzipioz gainea, esotamanos sartzea gauza bada, baina gero aurrelariai Urbietek endu inbartzaio pelota, bestela Urbietak artista handia da eta gantxoa itizu azkar. Berriro gertatu da gauza bera. 4 aldiz sartu da okerezpanago jarraian eta 4-3 aurkarien tantoak izan dira. Eta Erasun eta Gorrotxategi ozten ari dira, epailari pelota eskatu dio Erasunek. Orain arte protagonista aurrelaria baitira.
8 minutu daramatzago eta beste hainbeste tanto jokatu dira 8. Oso azkarrak orain arte. Urbieta. Orain geldi, pelotari begira gelditu da Errandonea eta begira zeinen ederki atera duen 8tik. Bai, hori da, ez esaten genuen, azkenen ez dauk ezertan sartu beharrik sota manoz ez ezer, Gorrotxategik ondo restatzen dulako eta gainea aurrelariak kendu iten diolako pelota. Urbieta. Barruan izan da, eraman Errandoneak, oso ondo orain Urbietak. Oso ondo. Ederki makatutako gantxoa lehen da bizi, Errandoneak jaso du kontrakantxetik, baina ederki utzitako izan da ondorengoa txokoan. Bai, Urbietak imantzun exhibizio handia semifinaletan, final erditan. Urreta Izkaia eta Martinezen aurka, eta baita 7 irabazi zuen Urbieta eta Erasunek, eta Urbietan exhibizio izan zen. Egia esan, bai txokon, gero gantxo, esaten bezala espektakulo bat eman zuen. Eta gaur bai, hola dabil. Atzera Urbietak, Gorrotxategi. Keinu, Erasuni utzi. Atzera Jonek. Errandonea abiatu da, iritsi. Txokoan utzi Urbietak, bigarren egin ondoren. Jaso du Gorrotxategik. 9-1. Ernezegoen Solarrain ikusi du. Berandu iritsi dela atzelari Urdina. Eta azkar jaso du besoa. Haze hasiera Inigo. Ez genuen horrelakorik espero. Ba ez, promesan lauterdin gertoan iguala gertatzen ari da binekako partidun, ez? Promesatan esan den bezala baita ere, oso partidu nibelatua ikusten genuen izango zala, eta berean nola bukatuan, eta oain binekakone ez da bukatu, eta oain goz partidu erdirazia jatu, baina 9-1 dihoz, eta oso nibelatua ematezun izango zala hasieran bitzat. Erasun. Gorrotxategi, asko baztertu dio. Urbieta. Eraman du Errandoneak. Lehen da bizikoa bai, bigarrena ez. 10-1. Lehen da biziko kanporaketan, Urbietak eta Erasunek. Ugalde eta Perez hartu zituzten mendean, 22-11. Otsailaren 10-ean. Errandoneak eta Gorrotxategi berriz. Ander Elezkano eta Urizar gainditu zituzten. 22-13. Final aurrekoetan Urbietak eta Erasunek. Txikitu egin zituzten Urreta Bizkaia eta Martinez. Eta gauza bera egin zuten Errandoneak eta Gorrotxategik. Santxo eta Kastillorekin. Urbietak eta Erasunek 10, Errandoneak eta Gorrotxategik 1. Iritsi da Gorrotxategi, aukera Erasunentzat, nahi duena egiteko. Botea 7. kuadro inguruan, errebotetik ezin Gorrotxategik 11-1. Urbieta sakerekin min egiten ari da. Eta sake errematean ez bada. Erosiago, tantoa beraiek. Bai, Urbieta gainea horren aurkizitun pelotak. Eta ez ditu bat erdin hobin harrapatzen, irun harrapatzitun pelotak baita ere bukatu iteitu. Eta pelota oso ondo moitzen du. Barriola eta Berasaluze bigarrena ikusi ditugu. Irudietan, Gorostiza eta Anizeto Lazkanorekin batera. Irrifartxu, kontu kontari. Urdinek tantoa lehen bailen egin behar dute. Gaizki jotako pelota Errandoneak, Bipareta Urbietak. Atzera Anderrek. Erasun. Gorrotxategi. Txokoan utzi du Anderrek. Oso ondo. Txokoan bertan Urbietak 12-1. Bai, Errandonea ez da jasmatzen horren.
Eta, klaro, Urbieta bezalako pelotari baten aurka ez bali mazu asmatzen, Urbietak bukatu iten du tantua. Mentxe bertadan bezala. 5 urteko aldea dago, bataren eta bestearen artean, 18 urte oraindik Errandoneak, 23 Urbietak. Eta jakina, zakurkeri kontuetan askoz ere gehiago jakiten du horrelakoetan pelotari veteranoak. Erasun. Gorrotxategi. Ander, aztertu Erasuni. Pilatu egin zaio Gorrotxategiri, atzeratu du hala ere. Sautamano Errandoneak. Erasunen ezkerraren bila, Errandonearen gantxoak ez du tanto egiteko balio izan. Gorrotxategi moztu. Ezkarrez atera du Zabalera Urbietak. Sautamano zorain. Bolea ona. Errandoneak jaso ezkerrez. Erasun. Ezkerrez Izukildarrak. Gorrotxategi, pelota zulora sartuz. Erasun. Altura eman, ondo kendu dio Anderri. Gorrotxategi. Orain arteko tantori luzeena dau. Errandonea. Gorrotxategi, botera Urbieta. Bolea Errandoneak. Hortxe du aukera Anderrek. Erasun. Erraz atera du Urbietak. Erasun. Urbietak keinu. Ies egin dio pilotak Zabalera. Urbieta. Eskua berotzeko balio izango zion Erasuni tanto honek. Beharra pelotak era, 7tik 8. Oso ona, tanto izango da gainera. Bigarren urdinentzat Aitor Gorrotxategi goiko losan jo, baina ez alturarekin, baizik eta indarrez atzeratu du. Eta pelota aldatzeko txanda dela deritzo Hernaniko atzelariak. Egia esan gainea Gorrotxategi bilia txapelketa guztien oso ondo, Pelotak da oso onak eman ditu, faiatu ere oso gutxi. Eta horrek bide batez baita ere bideratu du, Errandoneak tantu mordoska bat itea, adibidez final erditan, esaten bezala, final erditan tantu asko intzitun Errandoneak, eta bueno, gaur igual dabil, ez dabil igual hain fin. Baina Urbieta ere dabil oso ondo. Urreta Bizkaia eta Puello. Txapelketa herrikoia irabazi duten bi pilotariak jende artean. Hirugarren aldiz antolatu dute aurten. Txapelketa herrikoia. Eta hiruretan garaileak irudietan lentxeago ikusi dituzuen bi horiek izan dira, Unai eta Aitor. Estelako pelota ateratzeko asmoa dutela ematen du. Errandoneak eta Gorrotxategik. Sakea bere baitan duela. Zer egiten duen Anderrek? Nagusitasunik erakusten duten hemendik aurrera. Lanzailak jarri dizkiete Urbietak eta Erasunek. 12 eta 1 aurreratu baitira. Errandonean esakea. Aukera ona zuen, baina utzi egin dio Gorrotxategiri.
Bai, holako pelota gainera Gorrotxategik dauken poderi horregi aprobetxa egin behar du, ez? Gero, bueno, errandoneak ere, pelota errazago eta harrapatzeko horren. Urbieta, ez du aprobetxatu ezkerra idea, beste aukera bat izango du, txokoan orain bai, tanto. Amairu eta bi. Pelota berriak ez die, askorako balio izan. Berehala itzuli dute saskira aurkariek, tanto egin ondoren. Urbieta joku puntu baten, aurren harrapatzen duen edozein pelota bukatu iten duna. Eta oain errandoneak pixka gaizki jodio ez du ondo gozatu ezkerrez pelota hortan, eta Urbietak ondo aprobetxatu du eta beraz ondo bukatu du. Xabier Urbieta. Zabalera ateratakoa. Errandonea, Urbieta. Errandonea. Gorrotxategi. Erasun. Gorrotxategi atzera. Erasun, aukera errandonearentzat, gaizki utzitakoa. Erna zegoen Gorrotxategi. Berriro errandonea, oraingoa hobeto zabaldu du. Gorrotxategi. Garaiz iritsira barrura Urbieta, txokoa zaintzera. Bera. 14-2, ez da asmatzen ari errandonea. Gero hankak bai 3 kuadron zuzken, eta Urbieta ibaki perfektin bar dizkiola jokaldi, bestela Urbieta jatu iten da eta gero behak bukatzen du, eta hori pixkat igual aukeratzeako garaien hori igual pixka faiatzen da ez, pelotak aukeratzeako garaien. Hori igual bai izan gehi igual atzelaritzako pelota, eta bueno, igual etxein bar du pelota gonago bat izaten horren ez. Benexo errandonea aita, armailetatei begira. Semea oraingoz ezinean. Txokoan utzi Urbietak, eraman errandoneak lehen da bizikoa, bigarrenak egia ez du boterik ere egin. Lehen aipatu duzu, gustura ikusiko zenukeela Gorrotxategi profesionaletan, Urbietari buruz ere behin baino gehiagotan entzun izan dugu hori. Entrenatzen gainera puska batean aritu zen, asegartzekoekin, eta duela urte bete edo esan zioten gehiago ezpateko. Pelotari honei gehiago ezputeko esaten badiote, beste batzu ez dakitze esan marko dieten, zeratik egia esan, lehen esan duen bezala, eta baina ikusten egean bezala, hor 2-3 kuadron hartzeitun pelotak guztik oso ondo markatzitu eta pelota asko bukatu ditu. Eta defentsan ere ondo ibiltzen da, ez dakit, nik uste honek ere merezi dula hor goian egotea. Eskerrak emantzizkioten jakina, entrenatzen eta askotan lagundu izan zilako, baina esan nahi nuen, esan ziotela ez ziotela aukerarik emango profesionaletan debuta egiteko. Baina hortxe dabil, ilusioa badu, eta txapelketa honetan ematen ari den maila eman ezkero, Luzaro joka dezake profesionaletan. Erasunen utxa, urdinentzat 3. izango da. Pelotari segurua, juvenil mailan oso denboraldi onak egin zituen, gero agian kategori aldaketarekin pixka bat sufritu zuen.
Rajuts alditxo bat izan zuen, baina ari da gora egiten apurka. Errandonearen sakea. Gorrotxategi. Ondo jetxitakoa. Errandoneari aukera ona galditu zaio, baina ez du aprobetxatu. Gorrotxategi. Ezkerrez. Erasun. Izan duen moduan eraman du Urbietak, txokoan orain deja da. Gorrotxategi. Oso ona ezkerka da. Errandonea. Eskubiz bizi. Arrogi utzi. Urbieta. Tanto azkenean Urbietak. Galtzekoa dauka. Hor Urbietarekin hasten den bakoitzean. Bai, eta baina arte esaten egiana. Baina arte esaten egian bezala, hori, perfecto utzi barraukezu Urbietai, inbarraukezu jokaldia Urbietai tantua sartzeko. Eta bestela bea iatzen da eta beak bukatzen du. Azkeneko tantu nere hori ikusi dugu. Txokoan arro utzi duenean, lehen da bizikoa barkatu dio Xabierrek. Baina berriro txokoan motzean jokatu nahi izan du eta bigarrenean, ja. 16garrena erdietsi du. 16 eta 3. Azpitik ateratako sakea. Ezin izan dio Gorrotxategi geutxi 17 eta 3. 25 minutu. Javier Koñiren omenezkoaren finala jokatzen hasi direnetik. Horrelakorik ikusi behar genuenik. Lauterdian banaka jokatuten partida ere oso erraz hautsi da alde batera. Eta bide bera darama binakakoak ere. Bai, ez da guk txapelketan ikusi dugunakin, hau ez genuen espero, ez? Olako izaten die eta bueno, Errandonea behare gaztea da, 18 urte dauzke indikan, postura nauzke, bueno, pilotari handi bat izateko bidea baduke, ez? Baina, bueno, nik uste nuen, gehiago espero nuen partidu hontaz, oraindik ez da bukatu, eta igual 22 urdina gaiatuko die, baina behintzat orain ikusi denakin joku behintzat alde handia da, aurren behintzat. Beste bat galdu du Errandoneak. 18 eta 3. Tanto egitetik oso gertu ibili dira. Urdinak, baina Zabalera botan nahi izan duen bole hori txapapera joan zaio Beratarri. Lau tanto behar dituzte Urbietak eta Erasunek txapelketa irabazteko. Bole ezkerrez, eraman Errandoneak eta hori kanto zoragarria. Txapa jote zuen zain genden, epailei begira, baina azoi pipareta boleaz Xabier Urbietak egindakoa. Bai, milimetrikoa izan da, ez? Oso, na. Erakustaldia eman zuela aipatu duzu final aurrekoetan, astea suarrak eta gaur ere horixe egiten ari da. Erakustaldia ematen. Bai, desde luego, horre bai, nik uste tantuk era guztitako tantuk inditula, ez? Bai txokon, bai gantxoz, dejadaz.
Boleaz biparetare bai. Erakustaldi handia. Boleaz sakeari erantzuten hasi da Errandonea, baina kanpora alde egin dio pilotak. 23 bukatzeko zorian dagoela ematen du finalak. Hori ematen du bai. Orbietaren sakea. Bolea ona. Txokoan bihurritzen saiatu da Urbieta eta Erasunek orain atzeratu. Urbietak eraman Anderrek, Gorrotxategi antxe da, jaso du, Erasunek atzera, ea Ander nola moldatzen den Boleaz. Frontisean jarri du pilota, Urbietak atzera, orain ezkerra ere zeraman beharko du, hori ere bai, baina ez da iritsiko. 21-3. Beste zerbait, espero zuten belokiko armailetan dauden pilotazalek, baina lehen aipatu duguna inigo, tarteka horrelakoa gertatzen dira eta zer egingo zaio? Bai, profesional mailan ere ikuste ditugu olakok, olako partiduk atea egiten die, eta bueno, pues hori zuk esan ezun bezala, hemen torrean jende guzti honek, pues bueno, etzun esperoko eta ez da ere zuen nahiko olako bi partidu izatea, baina bueno, ala tokatu da, eta zeingo diogu, ez? Azken tantoaren bilagorriak, zabaldu Urbietak, Txokotik eraman Gorrotxategik, atzera Erasunek. Pelotaka da ona. Huts orain Urbietak. Laugarrena badute Errandoneak eta Gorrotxategik. Profesionaletan ere gertatzen direla aipatu duzu eta gogoan dut, aurtengo Binakako txapelketan gainera. Tolosan, Altuna hirugarrenak eta Merino bigarrenak. 3 tanto dizkieten Olaizola bigarrenari eta Urrutiko Etxeari. Altuna eta Merino oso pelotari honak die, osea que... Eta CBTK da zuen, Tolosako Beotibar pilotalekoak, uste dut jende asko, sarrera hartu ezinik gelditu zela, kanpoan. Partida benetakoak, gogorra eta emozioz beterikoa izango zelakoan, eta begira, zerratera zen. Gaur, antzeko zerbait hemen. Bosgarren Sakez egin du. Errandoneak pelota erristatu eta azkar atera da ezker hormatik. Uste baino gutxiago. Eta ahalik eta tanto gehien egiten saiatu beharko dute urdinek. Markagailua itxuratzeko. Errandonea. Bolea, Erasun. Urbieta, Gorrotxategi. Ez da iritsiko. Erasunena. 3 jarraian egin dituzte orain. Baina berandu izango da. Ander Errandonea. Orain bai ondo atera da ezker hormatik, baina Erasunek ezin izan du jaso. Bai, bi pelota galdu ditu hor. Lehenengok igual pixkat ezker paretan itxatxigo egon da, hala ere atea inda eta eamateko pelota ustetzala, baino hau ja bai pelota garbia zala. Ez da ohikoa gainea Erasuneko lako pelota galtzea. Sake indartsua Errandoneak. Hori jaso du ezkerrez. Gantxoa tanto. Asaitu egin direla ematen du gorriak.
Bai, ez dakit, hori izango da, edo. Horrek ere eramateko moduko pilota ematen zuen. Aurreneko tantoa Errandoneak eta Gorrotxategik egin dute, baina gero 12 sartu dizkiete. Jarraian Urbietak eta Erasunek hortxe hasi da partidaren amaiera. Geroztik aldeak gero eta handiagoak izan baitira. Gorrotxategi, Urbieta. Utzik ezin dute egin Anderrek eta Aitorrek. Ondo moztutakoa luze-luze. Aukera Anderrentzat. Ez du aprobetxatu. Urbietak atzera. Gorrotxategi. Erasun. Errandonea. Txapara Aitorrek bukatu da. 22 Urbietak eta Erasunek. 8 Errandoneak eta Gorrotxategik. Inigo Biana, eskerrik asko. Urren arte. Bale, Ea behar bezala bukatzen duzuen 25. urte urreneko txapelketa. Segi sariak banatzera eta antolatzera, mila esker, urren arte. Bale, eskerrik asko urren arte ez bai. Hortxe dituzue pelotariak lehen dabiziko neurketa amaitu ondoren, ea Xabier Urbietarekin hitz egiteko modua egiten dugun sari banaketak eta omenaldiak egiten hasi aurretik. Astea Suarra hogeita 14 minutuko partida izan da. Ea, Xabier Rezardion, zorionak. Eskerrik asko. Ordu erdi pasatxo. Bai, uste baino askoz partiu motxago juntzaigu. Gustoa indako lanakin, ustez behintzat partiu gona inda, gustoa, eskutatik ondo, eta azkenen nahi dugun hori da ez, gustoa gatzia, oso ikan gatu eta aurrengo bila. Bueno, Anderrek airez erantzun nahi izan du eta horre errazotsunak eman dizkitzu, tanto batzuk hartu dituzue eta gero ezin buelta eman beraiek. Bai, frontoi hontan pixo hondi hartzeu pelota gatzian, hemen, restatzeko, eta oso importantea aurrelariak sakiak entzia ez, airez saki hartu eta bueno, nahi aukera batzuk eman dizkin, nik ustez aprobetxatu ditut eta partidua oso gusta indako partiduekin. Zumarragako txapelketa hau berez importantea da eta gainera aurten 25. izan da, are eta garrantzitsuagoa. Bai, lehen urtean finala jogatu nun, enun irabaztek izan, aurten, bueno, finala jogatu eta irabazi eta partidu nahi da gaina, osake oso gustateko arrazoiakin. Eta hemendik aurrera, herri udaberria ja sartu gara, udare badator. Bai, hemendik aurrera nik uste hasiko gala festetako partidu jogatzen, txapelketa batzuk gaur bazkago indikan, Graunin txapelketa, eta segin berra daumen, berria. Graunin zer? Guain arte ezin izan de jokatu, eskutako arazokin nabil pixkat eskubi honekin txapakin datzea eta moldatu nahi, baina guain arte ezin izan de jokatu, beste partidu batzuk etartian eta dana ezin da. Azkenean, aukerotin berra dau eta haber, bueltatzean azkar. Zorionak. Oso ondo, eskerrik asko. Xabier Urbietaren hitzak izan dira. Eskubiarekin arazoak izan ditu, baina hala ere lortu du gaur minik hartu gabe bukatzea. Eta hortxe dituzue, 25 urte hauetan, antolaketa lanetan, epaile lanetan, lanean aritu diren pelotazalei egiten ari zaien omenaldia. 20 dira guztira, saria jasotzekoak zirenak, denek ez dute ona etortzerik izan, baina guztien izenak jakinaraziko dituzte. Sari banaketa egitera, hauekin batera, Paulo Berasaluze eta Abel Barriola ere etorri dira. Eta berehala ikusiko ditugu, sarituei dei egiten hasten direnean. Asier Serrano, Zumarragako alkatea oraintxe atera da. Eta hainbeste urtean lanean aritu direnei sari bana entregatu die. Javier Goñi,
Unidas enpresako pelotaria zela hiltzen, 28 urte zituen, eta hurrengo urtetik aurrera hasi ziren bere izenean txapelketa antolatzen. Lehendabiziko edizioa Urretxuko Ederrenan antolatu zuten, artean Zumarragan frontoi handirik ez zegoelako, baina hurrengo urtean 1982 eraiki zuten beloki, eta arrezkero urtero hemen jokatu dituzte Javier Goñiren omenezkoak. Bi final eskaini dizkitzuegu, aurrez txapelketa herrikoia antolatu dute. 3. edizioa da aurtengoa, eta 3 irabazleak berberak izan dira. Finala 18 eta 13 irabazi dute irudietan dituzuen Asier Oliveira eta Mikel Antiaren aurka. 24 bikotek hartu dute parte aurtengo txapelketan, eta finala 3 urteetan final bera izan da. Azken txapeldun saria jaso berri duten bi horiek, eta irabazleak orain ikusiko ditugunak. Aurrelariak 43 urte ditu, Unai Urreta Bizkaia, lehen afizionatu mailan ibilitakoa, eta atzelaria Aitor Puello. 3. txapela lortu dute, eta datorren urtean izena ematen baldin badute favoritoak izango dira 4. irabazteko, baina aurkariak nondik edo handik atorako zaizkie. Ondoren, lauterdiko txapelketako finala jokatu duten pelotariek ikusiko ditugu. Nonuzkero pixka bat pasako zitzaion, Iraitz Zubizarretari disgustoa. Ilusioa handiz etorri baita gaur hona, eta 7 tanto eginda itzuliko baita etxera. Egurra eman dio gaur Iker Salaberriak. Urte zarregunean Olazar txapelketan alderantziz gertatu zen, orduan Zubizarretak irabazi zion. Gaur arantza atera du Goizuetarrak, eta erakustaldi polita eman da. 22 eta 7 menderatu du Ataundarra. Eta bukatzeko, oraindik zuriz jantzita dauden pelotariak ikusiko ditugu. Ander Errandonea eta Aitor Gorrotxategi. Hauek ere partida ona jokatuta iritsi dira ona. Gaur agian pronostikoa euren alde zegoen. Gorrotxategik ematen duen sendotasuna kontuan hartuta, baina hasieratik oker ekin diote neurketari, eta zuzendu ezinik ibili dira gero Ander eta Aitor. Txapeldunak, azken txapelak jantziko dituztenak, Xabier Urbieta eta Erasun. Astea Suarraga aipatu digu, ez zuela finala irabazterik izan, eta gaur bai, uste baino errazago, uste baino azkarrago, eta minik hartu gabe. Eskubian aipatu du, txaparen batekin nola edo ala takoak jartzen ari dela, mina saiesteko, eta gaurko helburua behinipin lortu du, ea Grauni txapelketan jokatzeko aukera ematen dioten lehendabiziko jardunaldia lehengo astekoa izan zen, eta asteburu honetan jokatuko dute 2. pelotari onenaren saria, Xabier Urbietari eman diote, eta pelotariak eta antolatzaileak denak batera ikusiko ditugu orain 25. urte urrenari amaiera
emateko. 1981an hasi ziren Javier Goñiren omenezkoa antolatzen, hutsik egin gabe 25 urtean, urtero antolatu dute. Dantzariek bukatu dute, txistulariek ere bai, eta azken argazkia ateratzeko prest dira irudietan aurtengo finaletan parte hartu duten piloteriak batetik eta 25 urtean txapelketa antolatzen eta epaitzen aritu diren pilotazaleak bestetik. Gogora ezagun, txapelketa herrikoia, Urreta Bizkaiak eta Puellok irabazi dutela, lauterdiko txapelketa Iker Salaberriak eta binaka txapeldunak Xabier Urbieta eta Ander Erasun izan dira. Besterik ez, ondo izan zaretelakoan, agur terdi Zumarragako Beloki pilotalekutik.